Arratsaldeon, danoi, ongi etorri hitzetatik ekintzetara solasaldia. Gaur formatu hibridoa izango dugu, erdi podcasta, erdi solasaldi, paperak begiratu bai ez, lasaitasunez bai ez, alaxe ibiliko gara. Hitzetatik ekintzetara egitasmoaren 3. edizio ospatuko dugu aurten, proiektua 2023an jaio zen, helburu argi batekin, herritarrak aktibatzea. Kutxa Fundazioak bultzatutako egitasmoa da, hitzetatik ekintzetara, eta helburu zehatz bat dauka. Herritarrak Agenda 2030era hurbiltzea. Zertarako? Agenda 2030ak zehazten dituen helburu eta gauza desberdinetan, herritarrak inplikatu daitezen. Horretarako, ekarpenak egiteko modu berriak eskaintzen ditu, hitzetatik ekintzetara egitasmoak. Beti ere, gertukoak, erakargarriak, eta noski, ondo pasatzekoak, zeona, ondo pasatzera torri gara, Agenda 2030ko erronka guztiei modu bateratuan elkarrekin erantzutea zaila da, orduan banan egin behar izaten da. Urtero, agendako erronka bati heltzea da helburua. Eta aurten, 18. garapen jasangarriko helburuan jarriko da fokua. Hizkuntza eta kultura aniztasuna. Gaur, hemen, gure artean, ze ondo inguratuta nagoen gaur, honen parte diren hainbat eragile elkartu gara. Ahots eta esperientzia ezberdinak entzungo ditugu eta hizkuntzek, kulturek eta pertsonek gizarte eraldaketan duten garrantziaz arituko gara. Kutxa Fundaziotik, Garbine Zezarreta, ongitorria. Kaixo, eskerrik asko. Onintza Olaizola, Taupa mugimendutik. Kaixo. Blanka Zaragoeta, Zulaika Fundaziotik. Kaixo. Eta Andoitz Gutierrez, Tink kooperatibatik. Arratsaldeon. Ongitorriak danoi. Hasteko proiektuaren bihotzera joko dugu, horretarako gurekin, Garbine, zurekin hasiko naiz. Ondo. Urduri? Pixkat. Apurtxo bet. Venga, zuretzat lehenengo galdera. Hemendik egun batzuetara, hitzetatik ekintzetara proiektuaren 3. edizioa hasiko dugula esan dut hasieran, eta herritarrak aktibatzea izango dela helburua. Beraz, proiektuaren aurkezpenean aipatzen duzue. Gizarteak oro har arazoa identifikatzen du eta badator garapen jasangarrirako helburuekin. Ia 50%ak ekarpena egiteko prest daude, baina ez dakite nola lagundu. Eta ez dakite testuinguru egokia topatzen beren ekarpena egiteko. Nola erantzuten dio hitzetatik ekintzetara egitasmoak horri? Nola erantzuten dio? Bada, esan dezu, ezta? Ia erdia, esan dezagun ia erdia badaola nolabait pasibotasunera gerturago, baina beste ia erdia edo gehiago, badago aktibotasuna begira, ez da, aktibo dago. Eta hoieri begira jartzen dugu ekimena, hoiek gehiago aktibatzea, eta aktibatutako pertsona guzti horien komunitate bat sortu, bultzatu, eta horrek eraberean gehiago ere aktibatu ditzan. Ez pixka bat, ideia hori da. Beraz, pertsona aktiboa da helburua. Bai, pertsona aktiboak eta implikatuak. Hori da helburua. Eta hor, aipatu duzu, garapen jasangarrirako helburuak aipatu dituzu. Bai. Sarritan gertatzen zaigu, ez dakigula, hori zer dan ere, ez dakiten pertsonak topatzen ditugu, edo behar bada zer entzun dute, baina gero ez dakite oso ondo zer dagon horren atzetik, ez dakit danok ere badakigun, ez da. Hor bai aipatu nahiko nuke, edo gogorarazi nahiko nuke, nola Nazio Batuen agenda bat dala, ibilbide bat da, estrategia bat da, eta berak 17 helburu ditu, ezta? Zertarako da estrategia hori? Bada pertsonen bizitzak hobetzeko, gozea, pobrezia desagertzeko, planeta zaintzeko, pakea bizitzeko, alegia munduko bizitza guztiak zaintzeko, ez? Hori bai aipatu nahiko nuke. Kosorkuntzaren inguruan galdetu behar nizun egitasmoaren ardatz nagusia delako, baina zergatik da horren garrantzitsua kosorkuntza hitzetatik ekintzetara egitasmoan? Bai. Kosorkuntza izan da hasieratik gure indargunea esan dezagun, ez? Egia da proiektu hau edo ekimen hau hasi gendunean esaten genuen, herritarrak aktibatu, nondik abiatuko gera? Pertsona bat nola aktibatzen da? Orduan, gure hausnarketan esaten genuen, pertsona bat bere kausa batekiko
zer mugitzen danen, sentitzen duenean, orduan sortzen da, garatzen da atxikipena, eta orduan hasten da mugitzen. Ez da? Identifikazioarekin? Bai, kausarekiko identifikazioarekin. Eta hor, izan gendun alako azterketa bat edo hausnarketa bat, elkarteek, ez? Zergatik elkarteetan bolondresa gutxitzen ari dira, zer gertatzen da hor? Eta orduan, guk egiten gendun hausnarketa zan, elkarte batekin baino, edo elkarte batekiko baino gehiago, kausa batekiko atxikipena sortzen zala. Eta orduan horregatik, hartu gendun abia puntu gisa, edizio bakoitzean, gajae esaten digu, garapen jasangarrirako helburuak, odez esan horrez gajae esaten digu, gajaeak. Teknizismoa. Hoietako bat hartu, eta azkenen aitziki bezala, gure azken helburua, zuk esan dezun bezala, herritarrak aktibatzea eta implikatzea da. Zein da bilatzen duzuen aldaketa edo eragina herritarren artean? Esan detena, pixka bat, Aktibazioa lortzea. Bai. Eta zer uste duzu dela gaur egun gizartean mugitzen duena? Kausa asko daude, baina bat bereziki aukeratu beharko bazen hortengoa izango litzateke? Bueno, oso zaila egiten zait bat aukeratzea. Oso zaila egiten zait, bai. Hala ere, garrantzitsuna, kasu honetan, azkenen erronka nagusi asko dago. Eta hor norbeak ikusi behar du pixkat baita ere, erronka nagusi horietan zerri ekarpena egin diezaioken. Nik ez nuke esango erronka bat bestea baino garrantzitsuo danik. Baino guztiak dira garrantzitsuak eta are gehiago. Esango nuke modu sistemikoan landu beharko genituzkela. Zuga hartu gajae bat, helburu bat, eta beste bat, eta elkar lotuta dare. Orduan, sistemikoki landu behar ditugu, ez? Eta aurten gora ekartzen baldin badugu, zergatik aurten erronka hau? Bueno, erronka hau izan da, berez beste erronka bat lantzen hasi ginen, baina hor, esaten gendun, aniztasuna lantzen ari ginen, eta... Anistasuna lantzen hasi zineten? Bai, anistasuna hasi ginen hori da. Eta orduan, anistasunakin, pixka bat, topatu genitun hor material batzuk, liburu batzuk, eta horrekin esan genuen, hau bai dala gure helburua bada, klik hauek, zuk esan dezuna, alaitasunetik, postasunetik aktibatzea, ez da? Eta orduan, horrekiko, ikusten genuen, kriston aukera eman zezakela, ez? Eta orduan, bestalde, gainera, hau aipatu beharra daukagu baita ere, 17 helburu esan dugu, baina sarritan entzuten dugu 17 gehi bat. Badala hor, 18 bat. Zergatik, bere garaian, bai hizkuntza, bai kultura, identitatearekin elotzen zan, eta orduan, etzan nahi izan berariaz helburu bezala jarri, ez? Ulertu zan, zeharka beste helburuetan bazegoela. Baina orain bada mundu mailan mugimendu bat, eta Euskadi ere hortan, eta geu ere hortan gabiltza, 18 helburu hori, hizkuntza eta kultura aniztasuna, hori berariaz jartzeko mugimendua. Eta orduan esan gendun, nola ez ba hitzetatik ekintzetara ere, ekimen horretara, mugimendu horretara gehitu. Orduan, pixkat elementu horiek izan ziren, baina beste alde batetik hasita izan zen. Eskerrik asko, Garbine. Olatu horretan igoko gara, emozioaren olatu horretan. Eta aurtengo klik agendaren sorkuntzan murgiluta egon diren eragileekin hitz egingo dugu, eragile batzuekin. Gaur gurekin ditugu 3 eragile. Aurrekoan esan dut, hasieran esan dut. 3 ibilbide, 3 ikuspegi desberdin, eta zuek zarete aurtengo klik agendan parte hartuko, sartuko naiz, aurtengo agendan parte hartuko duzuenetako 3. Onintza, zurekin hasiko naiz. Onintza hola izola. Onintza topa mugimendutik zatoz, hezitzailea eta dinamizatzailea zara. Nik zuri esaten zuzer zaren. Komunitate prozesu eta herri pedagogietan aditua, baita ere. Ondo esan dut? Nahi dozu beste zer gehitu? Ondo, bai. Zure esperientzatik abiatuta, Onintza, zuk nola ulertzen duzu hizkuntza eta kultura aniztasunak gizarte eraldaketan izan dezaken indarra? Galdera potoloa tokatu zait, hasteko eta behin, nire esperientziatik abiatuta danez, pixkat kontekstuan jarri, taupa euskaltzalen mugimendua da orain arte izan da federazio bat euskara elkartena,
nahi izan duna, euskararen eremuan, euskara erabiltzea, naturala eta erraza izatea, eta gaur egun, eraldaketa txiki bat eman deu erakunde barruan, eta nahi deu federazio izatetik mugimendu izatera pasa. Bokazioa dakaulako, pixkat euskaltzale dian edo bertako hizkuntzan aldeko zerbait mugitzen dutena hor barruan daukaten horiek danak, saretzeko eta elkarrekin indarriteko uste dulako hau garrantzitsua dela. Eta nik uste hortikan hizkuntza eta kultura aniztasuna dala berariaz gizartea eraldatzeko tresna bat. Badakigu gaur egun ze korrontek bizi gaituzten, da, askotan errazagoa da datosten kultura masibo hauek kontsumitzea, edo eta gehien hitz egiten dian hizkuntza horietan erortzea, ezta? Eta, guk nahi deguna da, nola baitere hor geldiune bat hartu, pertsonak aktibatu, aldundu, uste dugu alduntza garrantzitsua dela, norbera dalako bere aniztasuna lehenik eta behin balioa eman behar dion hori ez da. Eta guk hortikan ite deu lana, lekuko aniztasuna, gure munduko aniztasun hortan letx hori ipintzen, uste deulako hizkuntza ekologian eta ideologia hortatik, lekuko hizkuntza euskara dela eta hau dula bizitoki bakarra, eta hor zaindu behar deula. Eta guk gizarte eraldaketarako tresna dela esate deu, ipatueten bezala, batzutan bizi galako kontsumo askarraren gizarte horretan. Bertakoa ez eta urrutitik datorrena kontsumitzen adibidez, edo eta harremantzen geroz eta individualistago. Jarrera batzuk badaude hor korronte batzuk markatza gaituztenak, eta hori, lekukoai erreferentzia hori egitea eta ohartzia eta alduntzia, guk mugimenduan batzutan esate du, pixka dela izokinan jarrera hartzia, ezta? Dator jarrera bat, egiteko modu bat, hizkuntza bat, ezta? Bi hizkuntza honditaz gaudelako inguratuta. Eta, orduan, pixkat izokin izate hori, edo hori da, nik uste gizarte eraldaketai eskaintzei ona hizkuntza eta kulturan. Beti esan izan dugu, bi hizkuntzek inguratzen gaituztela, baina gaur egun digitalizazioarekin eta globalizazioarekin, badiote ere, nerabe batek antza handiagoa daukala, munduko beste puntan dagoen beste nerabe batekin, zikera bere aitona monekin edo gurasoekin baino, orduan. Ez ditugu bi hizkuntza. Ditugu munduko danak. Hori da, azkenean aipatzen nahi izan, kultura horiek globalizatuagoa dianak eta kontsumo masibo hortan etortzen zaizkigunak, badakigu plataformetan eta zer daukagun eskuragarri, eta gu niminoa geha horren aurka burrukatzeko edo eta hor gure burua posizionatzeko izango dugu. Beraz, hizkuntza eta kultura eraldaketarako palanka. Bai. Ados, Andoitz Gutierrez, tinketik. Andoitz, sortzaile bizuala, hori ez genekien, sortzaile bizuala zinenik. Sortzaile bizuala. Nere denbora libren. Eta Tink kolektiboko kidea, artea eta herritarren parte hartzea ustartzen duzu, Telmorekin batera, egiten dituzuen proiektuetan, mediazio proiektu horietan. Andoitz, nola uste duzu hizkuntzak eta kulturak konektatzen dituztela pertsonak eta esperientziak? Ondo. Nei asko gustatzen galdera hau, eta esango ez zeba. Nire ustez, askotan, pentsatzen duen hizkuntza hitzen, pentsatzen du bakarrik balio digula nolabait komunikatzeko bi pertsona, edo pertsona gehien arten. Eta nik ustez gero jartzen garen pentsatzen benetan hizkuntza eta kulturak zer dauken horren atzetik, kontuatzen gala askoz gehiago dala bakarrik komunikatzeko modu bat baino. Azken finen, nolabait hizkuntza eta kultura desberdinek balio izaten digu pertsona arteko zubik edo nolabaiteko erlazioiek sortzeko, eta nik uste hoi dala baloren jarri behar da, nolabait. Ez bakarrik komunikatzeko modu hortan, baizik eta haratago eramaten digun kontzeptu bat dela. Hizkuntzak ematen dizula mundu ikuskera bat, ez? Eta hor konpartitzen dugula danok. Justo esan guain, nik uste, hau ja iritzi pertsona bada, baina nik uste generalen jendea oso bere hizkuntza eta kulturataz nolabait arro sentitzen dela. Egi esan, nik dauke sentsazioa Euskadi mailan igual ez printzipioz behintzat ez gala hain arro sentitzen, baino ez gala hain arro sentitzen nolabait kanpoa juten gan arte. Juten ganen nolabaitea eta ikusten duen benetan beste kultura batzuk, beste hizkuntza batzuk, orduan da benetan pentsatzen deunen
hemen daukon hizkuntza eta kultura hori oso balio oso handia daukela, eta orduan jartzen benetan baloratzen hizkuntza eta kultura hori. Eta azkenen, nire ustez, etorkizun justu eta anitz bat sortu nahi bada, nolabait, kultura eta hizkuntzan basatu beharreko bidea inbar dela. Euskara hitz egiten dut hizkuntza guztien alde, ez? Bai. Oso ondo azaldu dozula, eskatu behar nizulako lorategi horretan sartzeko, ez? Esan dozunean ez garela edo euskaldunok edo euskaradunok ez garela arro sentitzen euskararekin, baizik eta kanpora goazenean. Erresistentzia bat dago, edo erresistentzia kanpotik ikusten dugunean euskara gehiago maitatzen dugu? Nik uste baietz, baino baita izan daike justo lehen hitzein da korrontetaz, eta nik uste baita hola korronte bat nola gure kontra egiten diguna gure burui, eta askotan pentsatzen deula igual euskerak edo hizkuntzak edo hemengo kulturak ez daukela hainbeste balio hemendik kanpoa bezala, eta nik uste, izan daike kanpotik datorren korronte bat eta baita minein daikena guri, baina nik uste baita gure burui, baita mine egiten dioula, pentsamendu horiek etortzen zaizken dugunen burua, gero ikusten dugunen ez dala egie. Azken finean nik uste suerte handia daukula hemen jaiotzen geanok eta hemen bizi geanok nola baiteko olako kultura baten parte eta hizkuntza baten parte izatek, eta pena mateiz, askotan, kontuatzen naiz, gehiago baloratzen deula nolabait, zehose gertatzen danen, adibidez, kanpoa juten garen eta beste gauza batzuk ikusten ditugunen, edo beste pertsona batzuk initzen dugunen, eta ezain beste hemen bizitzen garen eta hemen ikusten dugunen hemen gertatzen dien gauzak, digamos. Blanka Zaragoeta. Zulaika Fundaziotik zatoz, egoera zaurgarrian dauden pertsonentzako ikus-entzunezkoen formakuntzarako zentroaren sortzailea zara. Galdera zuretzat, zer istorio kontatu behar ditugu gaur egun gure gizarte anitza hobeto ulertzeko? Ze galdera, baita galdera potola. Baina, utziazu gauzatxo bat esaten, Claro. Alde batetik lotzeko, ez? Osea, iruron iritsia, porque alde batetik zuk esaten dut hizkuntza, zuk esan duzu baitere mundua ezagutu, orduan nik esango nuke zinea baitere hori lotzen gaituela, ez? Alde batetik hizkuntza beste hizkuntza bat delako, eta hori horrela nik uste dut interesgarria dela begiratzea, ez? Eta gero baitere, gure aulkitikan, etxeko siloia edo sofantikan edo zinean ikusi dezakegula munduko errealitateak baitere, ez? Eta, gauzatxo bat esango detola, ze ondo berzio originaletan pelikulak ikustea, porque hori baitere asko ariketa ona da, gauza askotarako, baina hizkuntzak ezagutzeko baita. Eta pixkat baita, zure galderari erantzunteko esango nuke azteko esan behar dugula, historia kontatu behar, pixkat aurrexio esan behar dugu zer kontatu nahi dugu. Guk adibidez, gure taldeekin lan egiten dugunean, beti azten dira. Nik nahi dut pelikula bat, eta izango dela, ondartzan, eta etortzen da ovni bat, eta gero edo monstro bat, edo ez dakizer, eta, alto, zer kontatu nahi dugu, zein dan nahi dugun mesua gure publikora iristea, nik uste hori dela oso importantea. Ze mesua transmititu nahi duguna. Eta zentzu hontan uste dut, gure bihotzak zabaltzen eta beste kulturekin bat egiten duten filmak oso gutxi dirala. Benetan, oso gutxi. Normalean daukaguna orain plataformekin eta egiten diran pelikulak oso sabor produktuak dira, barkatuko iazue oso gogorra naiz, baina horrela sentitzen dut eta badakit jende desente gaudela horrela pentsatzen dugula, zeren eta bortizkeria doakoa eta realitate ezinezkoak edo oso gutxitarako pertsonak eskaintzen duten. Orduan, zure erantzuna ere, zuzenean erantzutez, uste dut pertsonen historioa kontatu behar direla, osea, hori dira benetazko, eta balorek onak transmititzen dituena, personak, hobeago pertsonak egiten gaiztuzten pelikulak, Eta orduan, etortze zait pelikula bat, oso pelikula
nik, bueno, benetan, Kafarnaun, ez dakit ikusi duzute. Zinemaldian orain dela, ez dakit, 3 urte edo, eta Libanarra da pelikula, zuzendari neska bat, Nadine Labaki, emakumeen zuzenduta, eta horrela, kontatu gizuet, elkarrizketa 2 hitzekin, zain 12 urteko ume bat epailaren aurrean deklaratzen du, epailea. Zergatik salatu dituzu zure gurasoak? Zain 12 urteko mutikoa esaten du, bizi eman didatelako. Gogorra, ezta? Bueno, baina bere kontakizunean, edertasun gogorrak eta maitekorrak baitere zinaretuan malko artean utzi zuen mundu guztia, eta hori, eta badakigu beste realitateak munduan existitzen dutela. Orduan, naita gogorra izatea, maitasun handiago, uste dugu, maitasun handiagoekin kontatu behar diala historioak, ez? Eta hori erantzuna. Eta kontatu behar diren historia horiek, euki behar dute, zure ustez, azaltzen ari zarenagatik, baliagarria dan mezu bat. Bai, eta balore positiboak transmititu. Eta hor, entretenimenduak eta baloreak talka egiten du? Talka egiten dute entretenimenduak eta baloreek? Ez. Entreniment, zer esan nahi duzu? Handuzu zabor asko egiten dela. Bai, pila bat. Pentsatzen du zabor asko egiten dela, entretenigarria izatearren. Eta hainbat eskuntzetan egiten da. Claro. Bai, baina benetan entretenimendu bat da, ez dakit, nundikan eta nundikan bukatzen da, ez? Osea, nik uste dut, egiten, ohitura bat hartzen badugu motako pelikula batzuk ikustea, hori izango da entretenimendua. Besteak ikusten badira, hori izango da entretenimenduak, ez? Osea, ikusten baduzu Berlanga edo ikusten baduzu Fellini adibidez, motako pelikulak ezberdinak dira, baina hor daukate bere baloreak, eta gero, zinetikan ateratzen zara sentimendu gogorra, oso triste edo, baina sentimendu on bat, positibo, hor pixkenaka, ez dakit. Beste modu batera. Mundurako, ez? Irekiko dugu elkarrizketa, orain? Lasai. Irekiko dugu elkarrizketa eta, ez dakit bertxotan edo dantzan hasiko garen laurok. Ni joango naiz galderak botatzen. Ez baduzu hitz egiten, orduan eskatu beharko dizuet baten bati asteko, baina orduan hobeda norbaitek erabakitzen baldin badu astea. Zer esan nahi duzuentzat, gizarte anitzago bat eraikitzea. Non hasten da gizarte anitzago baten eraikuntza? Ni argi daukat. Bota? Errespetua. Errespetua hasteko eta errespetua bukatzeko. Errespetua nire da hitz magikoa, hitz giltza, hitz dena. Errespetua. Eta nik gehituko nuke norberan handik hasten dela, norberaren aniztasuna ezagutza eta identifikatzetik, eta hortik norbera anitza sentituta erresago da urkoa errespetatzea eta urkoaren aniztasuna balioan jartzea, ez? Baina norberatik, lehen, hemen ekimenan esan deguna, ez da, bakoitzak ukitzen gaitunetik horrekin erresagoa txikitzen gera, naturaltasunez hori lantzen dugu. Hemen ere berdin, ez da, anistasuna geure, buruaren anistasuna lantzen badegu. Errespetua, anistasuna, norberatik azitako anistasuna. Nik emateu kopiatu ingoietela, baina, benetan diot, bi hitz hauek nik nituen apuntatuak alduntzea eta aitortza. Uste gizartea anitza dela, bere hortan, pertsona bakoitzak ite jaulako gure ekarpena anistasun horrei, baina beharrezkoa da, ekarpen hori iteko norbeak bere anistasuna aitortzia eta, hortan alduntzia ez da, jakiteko ez da norgean eta identitate horren eraikuntza guzter dakaun eskaintzeko, eta gero bestaldetik oso garrantzitsua alboan dakaun horri berea dan identitate anistasun hori aitortzea eta espazio bat ematea baita ere hori garatzeko eta elkarbizitza hori orduan. Nik ere bi hitz horiek, alde bikotasun hori. Andoitz? Ni oso ados baita esan dakoekin, baina hori esan, hasian esaten oso argi hitz batekin, nahi burua gehiago etorri zaizkit hitz gehiago baita, ados nago horrekin, baina nahi adibidez baita empatikoa izatea iruditzen zait beharrezkoa dela errespetukin batea. Eta beste hitz bat etorri zait burua baita ikustetena oso argi izan marko zola behintzet, eta da iriki. Irikitzea
modu guztita, baino gehien bat burue. Osea, netzat, nahi badeu sortu zehoze anitze eta benetan edozein perspektibatatik ikusteko eta sortzeko, netzat iriki hitza, bai onbarrauke ekuazio hortan. Errezeta bat bota duzu, behintzat, Bai. danon artean. Zein esango zenukete dela anistasuna bizi eta partekatzeko gakoa? Bueno, guk hizkuntzan ikuspegitik ite deunez lan da justu nere lana gainea hontan kokatzea, ezta? Hizkuntzan anistasunan kudeak eta euskararekin batea. Nik hemen harremanak azpimarratuko niztuzke. Harremanak behar ditugu eta elkar ezagutza bai gure hizkuntzarekiko errespetu bat eskatzeko eta eskaintzeko, nik ustet, azkenian harreman hoietan askotan lortze deulako, ze hizkuntza normalian bien arteko erlazio hortan sortzen da, ezta, edo eraikitzen da, eta nik ustet hor korronte horiei aurreiteko, eta askotan eramate gaitun pasibotasun horrek edo egunerokotasuna aurreiteko, garrantzitsua dela harreman horiek eraikitzea, eta norbeak zentruan ipintzia baita ere, bere hizkuntza hiri ematen dion balioa, eta nola nahi duen komunikatu bestearekin adostea, ezta? Ze hizkuntza dan posible, euskaraz hitz egin dezakegu, elkarrizketa elebiduna behar dugu, hortik. Eta gero beste alde, guk euskararen normalizazio prozesuan ite deulan, baina ez edo nola. Nahi deu beste kultura, gure inguruan dauden beste kulturei ere aitortza eman, espazio bat eman, eta hor euskarak ere bere izen dezala. Eta uste dut horre ere oso garrantzitsua dela, eta Blankak aipatu duen hortatik, uste harremanetan ere fokua ipini behar dela albokua ezagutzeko. Askotan, ahoa betetze zaigu esaten jungeala munduan beste punta eta ez dakize kultura ezagutu deula eta honenak gea eta bitartean gure goiko bizilaguna kultura berbera dauka eta kaso ez dakigu moaindikan, zestio egunon emateko tarte bat hartu, ezta. Orduan, nik uste harremanak hor dana mugitzen dutela eta oso garrantzitsua diala. Zerbait gehitzeko Bai, edo? zentzu horretan, pixkat, lehenko sorkuntza eta galetu diazu, eta nik uste danok bizitu, ez naiz egon ni egunerokotasunean baino, danok bizitu dezuela baita ere, hori ez nola 40 eragile ezberdinak, elkarrekin, bakoitza bere ikuspuntutik, eta helburu amankomun batekin, hor sortzen den anistasun hori, eta nola kudeatzen den anistasun hori, nik uste hori bizi degula, eta nola baita izango litzeke hori azkenen eskalatzea, baina geure egunerokotasunetik abiatuta, bai. Bai, bakarrik esan egia da, 40 izan gara, eta baino baitere gidatuta egon gara. Orduan, uste oso importantea dela, porque batzutan, eratzen zara hor erdian, eta Kutxa Fundazioko jendeik esker, pauso aurrerak eman ditugu, Eta zentzu hortan baitere, gure herrira iristen diren hori, baiten ikusteet, oso informazio sakona eta denbora eman behar zaiola, gure kultura baitere ezagutzeaz eta jendeak eta porque nik uste, etortzen direla pentsatu zaudala el mundo ejupit eta beraientzako seguro dela, baina karo, ez deakite baitere lortzeko daukaguna ze gauzak egin behar izan ditu generazioak, eta orduan, pixka bat hor baitere denbora eman behar dela, Andoit? Eta zentzu hortan bakarrik, eta punto ja, nik eukin nuen esperientzia zoragarri bat, orain dela urteak, eta Jugoslavia, garai hartako Jugoslaviaren gerra baino lehen, Sarajevo iria, gero Sarajevo iria izan zen katastrofe, baino asko sufritu zuen eta zergatik, baino Sarajevo zan, pasada bat, ez dakizute, zenbat kulturak eta zenbat erlijioak, eta hor bizitzen ziren, eta oso ondo gainera, bakoitza bere ohiturak eta elkarrekin. Hori, posible dela? Bai, posible da. Denbora eta lasaitasunakin baitere. Justo guain esabatena, lehen azuzait esatea lehenengo galdera indiazuna, así que perfecto ezateko. Itzein dut lehen arrotasun horretaz, benetan arro sentitu behar deula gutako bakoitza gure kultura eta hizkuntzataz. Nik uste aldi beren nolabaiteko erresponsabilidadea daukula edo urki beharko genula, nolabait, hizkuntza eta kultura guztik nolabait inklusibok izatea iristeko, horietako partegean bakoitzak
gu izan barko ginen lehenengok, gure kulturakiko, nolabaiteko irikiera hoi edo inklusibotasun hoi baita mai gainen jartzeko, danak hoi ingo bagenu nolabait errixagoa izango zalako, beste kulturakiko eta beste hizkuntzakiko gertutasun horiek edo zubi horiek eraikitzeko. Hartuko dizut zoka, galdetu behar nizun urrengo gauza da, kulturak eta hizkuntzak nola aldatu dezaketen gizartea, lurrera jaitsita. Zu esaten ari zara, ia zuzenean inklusiboa izan da, irekia izan da, ja dagoeneko gizartea eraldatzeko aukera daukatela. Baduzu ezuek beste nola baiteko errezetarik hitz laburretan? Hizkuntza eta kulturak nola aldatu dezaken neurri batean edo gogo batean, nola aldatu dezaken gizarteak? Nik esan nahi dut, baitere Euskal Herrian 3 hizkuntza euskagula, beti astu inten dugu frantsesa, baino hor dago. Eta gure herrirako baitere, gitparraldera joan, eta ja bakarrik hizkuntza, euskera ze polita, hitz egiten modu politera. Baino, bai, a ber. Bestela jarraituko dute, ze badaukator beste amu bat, bai pentsatzen utziko zaituztena. Ze baldintza uste duzu behar direla herritarrak aktibatzeko? Zuk hasieran esan duzu, akuilo edo palanka egiten dutenak direla justu aktibatuak direnak, ez? Klase batean zaudenean bezala, kasu egiten dizuten horiek dira zure taldekoak, ez? Eta izorratzen dizuna klasea, ez. Orduan, aktibatuak daudenak dira gure helburua. Ze goera eman behar dira, zer egin behar da, zein da amua, zein da aktibaziorako gako hori? Ze baldintza behar da aktibazio hori gertatzeko? Nik, generalen ez dakit erantzuten oso ondo, baina bai esango nun parte hartzen duten pertsonak generalen gauzatan ikusten dutenen nolabaiteko pausu bat egon behar dela, ez dakit ze pausu izan marroken, ez dakit ze oze tangiblea edo ez, baina behintzet urrengo pausu bat daunen behin parte hartu hoi eta gero, generalen jendek predisposizio handigo hauke, nolabait bere burun klikiteko eta esateko, ni honen parte izan edet. Ikusten dolako urrengo pauso bat egon daikela. Edo zein mailata izan daike asko zaundigoa eta benetan zehoze sortu eta ikusten dana edo ikutu daikena inkluso, edo ez. Baina nik ikusten danen benetan, jende ikusten donen, bere parte hartzek edo bere denborak eta esfortzuk nolabaiteko zerbaitetako balio izan bardola, jende generalen ilusio gehiago eta gogo gehiago jartzen. Transformazioak erakartzen gaitu, mugimendua sexia da. Nik horri kolektibotasuna gehituko nioke. Alegia, sasar egin, eta sentitu hori eginda, nolabait, kolektibo baten parte bihurtzen zerala, eta eraberen kolektibo bateri ekarpen bat egiten diozula, ez? Eta hori jakin badakigu, baina hori benetan bizi degunen, nik uste orduan egiten dugula klik hori, ez? Bizi egin behar degun. Gure esperientzian adidez, eta berriz ere zinearekin lotuta gure proiektotan, nola aktibatu bigarren hezkuntzako gela bat, eta normalean beti lan egiten dugu etorkinekin, ez? Eta nola aktibatu, zuk esaten zen, azkenean, igual ulertzen dute edo aktibatzen dira, baina modu portxe, bakizu, pues estrenaldian. Pelikula edo rodajea egin behar dunean, edo estrenaldian orduan ulertzen dute, horrela, ez? Eta, zeo zer gehiago helburu bat eta kolektiboki egiten direnean. Izan daiteke, nik sentitzen ditena da, edo mugimendutik ikuste duna, gai konkretu ingurun erresago aktibatzen dela jendea. Adibidez, baina Euskaraldia dator, da noi hemendikan gonbita izen ematea. Eta horren inguruan, jende pila batek ematen du izena, eta ariketa egiten du hizkuntza ohiturak aldatzean 10 egun noietan, gero bigarren urratsa da kostatzen zaiguna, ezta? Hor aktivismo hortan jarraitzea eta, ariketa horrei jarraipen hori ematea. Eta nik ustet, badaula beste zerbait baitare gizarte aktibatzeuna, eta dala, igual handoitz zuk aipatu zuen horrekin lotuta, kanpa jute ganen ohartze gala balioan dakauna, nik ustet, ez dakit nola aipatu, baina mehatxu edo eraso baten aurren jendea aktibatzeala edo injustizia baten aurrean, aktibazio horietan, jende mugimendu desentea emateala.
guain saiatze gana da jendea aktibatzen da, bueno, ba, euskaltzale hauek aktibatzeko bokazioa daukaunez, eta euskaltzalez hitz egiten detenean, guk ez dugu hitz egiten betiko euskaltzalez, eta hau irikitzea ustet garrantzitsua dela, badakaulako bokazio hori baitare euskalgintzako mundutik aratago dauden eragile pertsonekin laniteko, ze uste deu erabileran jauzi bat emango badeu, badan on artean izan berdula, ez betiko lauak euskaraz jarduten. Ustet, aktibazio hori afektibotasun hortatik ere eman daitekela, ez da, eskatuz, nik hau zurekin batean nahi detin, da, guazen urratxa hauek ematea edo, eta herri prozesuak eta ditugunean, jendean aktibazioa banaka-banaka egitea, eta horrei denbora bat eskaintzea, eta ez izatea igual kartel bat ipinidet eta ea zeina saltzen den, garrantzitsua dela. Nik sumatuko nion horrei, azken finen, nire ustez asko zerrexagoala, ja, talde txiki bat daunen aktibauta, jende askoz gehiago aktibatza horren ingurun, lehenengo talde hori aktibatza baina. Osa, normalen lehenengo pertsonak apuntatzen dienak edo zer gauzatan, izatea zaiena nolabait kaptatzea pertsona horiei, gero ja behin martxan daunen, errexagoa esatea jendek, bani, hori baita ingo nun, porque ja bakit más o menos zein bardan orduan horren parte baina ez izan, baina hasieran es como... Hori askotan ikusten dugu, etontakeri bat ematen du, baina askotan ikusten dugu kontzertutan, Dantzan hasten den lehen horrek, adore handiagoa dauka jarraitzen dutenek baino, Orduan iguala da, esaten nahi zaren hori. Eta Horregatik interesgarri da, abiatzea, ja da, Mugimenduan dagoen hoietatik eta hoiek gero zabaltzen, kutsatzen laguntzen dute, Afektibidadez, ez? Bai, ez horra, aipamen bat bakarrikan ibernun, gertatzea baita ere, herri mugimendutan askotan, badakizula zein topatuko ezun. Berdin du ze gai jorratuko da, gutxi gora bera aldezu, ni bintzat nire herrian indezaket, estimazio bat ze pertsonakin topatuko naizen areto hortan. Eta horrek baita ere, beti hon berdula, muina dan eta motorra dan hori, trinko guadana, eta gero hortik zabaldu alizateko. Ondo iruditzen basaizue, agendara ingo dugu salto. Klik agenda da egitasmo honen bihotza. Aurten 19 jarduera antolatuko dira, Gipuzkoa osoan, maiatza eta ekaina bitartean, kaleko ekintzak, sormen tailerrak, performantzak, ibilbide kulturalak, eztabaida irekiak, denetarik izango dugu, zinemanaldiak baita ere, Blanka, hori ere gertatuko da. Zuen parte hartzea funtseskoa izango da, klik agendaren osaketa horretan, eta pare bat galdera ditugu tarte honetan zuentzat, agendarekin lotuta. Ze motatako jarduerak izango dira topatuko dituztenak, zer nabarmenduko zenukete, horietatik, jarduera horietatik, eta zer eragin sortu nahi duzuen jarduera hauekin. Botatzen dizkizuet ja danak, zuek erantzuteko danak elkarrekin, zer eragin, ze jarduera mota, eta akaso igual ere ze jende gustatuko litzaizueke gerturatzea. Nondik sortu nahiko zenukete mugimendua eta ireki honekin. Nik esango nun, zehazki esaten ez, baina generalen nik asko ikusietena gertau bardien gauza hauetan, egon bardana bai klik guztitan, izan barda ilusioa, hori seguro, ze nik uste gogo asko jarri ala generalen konsorkuntzan parte hartu duen pertsona guztitatik, lehenengotik bukara arte pertsona guztik jarri du ilusio asko eta gogoa benetan gauzak martxan jartzeko eta jendea parte hartzeko. Eta nik esango nun, generalen, denetatik omar dala. Omar die ekintzak parte hartze oso labur bat eskauko duenak, gero naiz eta impactua handigoa izan bukaeran, eta beste batzuk igual gehiago eskatzen duela pertsona parte hartzaien eskutatik, baina benetan edozein pertsonak irakurtzen bado nolabait egutegi eta ikusten baitu ekintzak, egon bar dela egun batutan gauzak 20 minututan pasatzeienak eta listo, y no te comprometa mucho más, eta beste batzutan, igual 2 ordu marroko ezula lo que sea, baina benetan, nik esan una jendei, sin ninguna duda, da gogo eta ilusio asko jarri ala talde guztatik, ideia oso onak ataiela eta oso guai. Ena ez egiten ere eta zen, presteta zen ez. Baina benetan en plan gauza oso guai egerta bar diela eta parte hartzen duen jendek ez diela arrepentituko parte hartez. Hoi seguro. Barkatu, parentesi bat egin got. Andoit, zuretzat zergatik da horren ilusionantea? Nik esango nun, gaiegatik, dudik gabe, azkenen aurtengo gaie nolabait
gutako bakoitza ikutu itego pixkat gure bihotzen. Orduan, sortu dien ideia eta proposamen guztik sortu die hortik, gure gogo eta ilusioetatik. Orduan, azkenen sortzen nahi dien gauza guztik, saiaugea sortzen nolabait, jendek ondo pasatzeko, parte hartzeko, emateko eta jasotzeko baita, ekintza horietatik. Orduan, nik uste gaiek asko indola, eta benetan lehen ezakit zuk esan ezun edo nintzak, baino justo gaie garrantzitsua dela eta gogoa ondizindako ekintzak diela basetik. Eta nik esango nuke anistasuna aipatu dugu lehen, gizarte anitza eta bar, eta bueno, kosorkuntzan anitza izan da neinean, emaitza ere anitza izan dela, ez? Eta orduan, nik behar da azpimarratuko nuken beste gauza bat hori da, ez? Agenda anitza dela, eta orduan, bueno, pertsona desberdinak izanik, eta norberaren ezberdintasunetik topatuko dola klik hori egiteko eta ekarpen txiki bat, edo ondixoko bat egiteko, eta albalitz, klik horretatik abiatuta, puntualadan horretatik abiatuta, epe luzegorako ibilbide bat egiteko ere, ez? Nik hori azpimarratuko nuke. Zen mugimendura egin nahiko zenukete zuek? Bueno, Blanka eta niri gelditzagea hitz egiteko eta bilo talde berdineko gea. Orduan, kosorkuntza talde berdinekoak nahi detezan. Baina bi klikak Bi klik ditugu ezberdinak, bueno, hor asko ginen taldian eta ez genuen nahi banatu izan da, orduan, bueno, dana batea. Eta, bueno, Afektibotasunez, afektibotik, aitortzaz, komunidadea. bai, banatu ez, elkarrekin, eta listo, aurrea. Eta, bueno, guk fokua ipini deu, bueno, bi esango nuke ziala, zuzendu Blanka, batetikan klik bat ingo deu, bueno, gure xedetaldian erabek dia, gazteak, behaiek benetan bizi dutelako, bueno, kultur da hizkuntza aniztasun hori askotan ikastetxetan, eta, bueno, uste genulako horren kudeaketan laguntza beharrezkoa zala, hautatu genuen baita ere, euskararen erabileran, bueno, horren boiante ez zebilen herri bat, eta baita ere segregazio arazo bat daukana bi ikastetxeoteko unetik, eta, bueno, elkarrekintza bat antolatu nahi genuen. Eta klik baten helburuan finkatu deu, kulturan iztasun hortan, zerrek ezberdin egiten gaitu beharrean, zerrek batzen gaitu hortan ipintzea fokua, askotan uste deulako irrintzia oso gurea dela, eta bitartean, ez dakit nungo emakume gaidia irrintzi hori egiten, baita ere elkar deitzeko, ez da? Bueno, pixkat hortikan, eta gero bestalde batetik, bideo labur txapelketa bat indeu, nola ez? Eta, bueno, gure helburua da pixka bat, gaur egun korronte horrek ekartzen dizkigun hainbat ideia, eta ikusentzunezkon kontsumo azkar hortatik datozen hainbat bulo, eta, bueno, informazio kontraesankorrak edo, hoiek iraultzea da helburua. Gazte horiek, nola baitere pentsamentu kritiko hori aktibatu, klik egin, eta, beraiek sortzea eduki bat positiboa, ikusi duten negatibo horri edo aurre egiteko. Eta, hor finkatu ditugu gure bi helburuak, klikanak, eta, hoxe. Gaitu nahi duzu zerbait amaitzeko? Ez, pentsamentu kritikoa lantzea hori da gure helburua. Eta, hori, iristen diren irudi guztia, pixka bat horbait ere, kritika batekin ikustea, ez. Hori da helburua. Komunitatea eta ilusioaren txampa hartuko dugu, ez? Eta horrekin despedituko gara. Behar duzu ez zerbait esan, amaitzeko? Hitzak ja hemen alde batean utziko ditugu eta ekintzetara bideratuko gara. Behar duzu ez zerbaitekin itxi? Nik bai. Eta da? Hau asko gertatzen da. Hau askotan gertatzen da eta galdetu behar da. Eskerrak eman nahi ditut. Nik eskerrak eman nahi ditut, kosorkuntzan parte hartu duzuen eragile guztioi, ze badakigu horrek denbora bat suposatu dela, esfortzu bat suposatu do, emaitza oso positiboa da, eta nik uste aberasgarri dela, eta balantzan esango nuke positibo irtetzen dela, baino badakigu zer dan hori, konstiente gera, eta ordun hori txalotu nahi dugu eta eskertu nahi dugu, hori nahi nuke. Eskerrik asko Garbine, Andoitz, Blanka eta Onintza.
hemen egoteagatik, mila esker danoi. Gaur esan bezala, hitzak entzun ditugu, baina ekintzetara salto egiteko momentua da, eta datu batzuk, zenbaki batzuk ematearren, esango dut, momenturen batean. Maiatzaren 19an, abiatuko da, 19 jarduera izango dira, maiatza eta ekaina bitartean izango direnak, parte hartzeko, ekarpena egiteko momentua da, proposamenetan parte hartzekoa. Hitzetatik ekintzetara proiektuaren webgunean aurkituko duzu informazio osoa, batzuetan gonbidapenak ere hartu behar dira, izen emateak, eta gauza horiekin ere adibili beharko gara. Sartu, aukeratu, egin klik, hasi martxan, eta ea guztion artean lortzen dugun aldaketaren bat egitea, edo olatu horretan igotzea. Plazer bat, eta eskerrik asko dan hori. Zuei. Zuei. Eskerrik asko. Eskerrik asko danoi. Eskerrik asko.